ia 5 mendez, gure zentroak munduko ia bazter guztietara eraman ditugu. Behar zuen orori laguntzeko prest dagoen sare paregabea ehundu dugu. Era guztietako zentroak dauzkagu. Zentro anitz eta berritzaileak, aitzindariak, gizatiarrak. Zentroak iparraldean, hegoaldean, ekialdean. Guztiak bakarrak eta ezinbestekoak. Etengabe bizitzak aldatzen dituzten zentroak. Baina egia esan, eta ondo pentsatuta, esan dezakegu zentro bakarra daukagula. Bakarra. Hau. Pertsona. Pertsonak. Zuek zarete gure zentroa. Adin eta egoera guztietako pertsonak. Konpainia, laguntza, zaintza eta arreta behar dituzten pertsonak. Bizitza osoa gurekin daramaten pertsonak, edo unik jakin baterako baino beharrez gaituztenak. Eta oraindik ezagutzen ez ditugun, baina laster gure familiaren parte izango diren pertsonak. Haien irribarreak, ongizatea, konfiantza, lasaitasuna. Hor dago gure balioaren muina, harrera ona. Horregatik, pertsonei begiratzen jarraitu behar dugu. Zer behar duten, nolakoak diren, zertan aldatu diren galdetuz. Haiengana gehiago nola hurbildu gaitezkeen deskubrituz. Gaur, inoiz baino gehiago. Kendu dezagun beharrezkoa ez dena. Jar dezagun arreta arlo garrantzitsuetan. Ipin ditzagun gure beharra duten pertsonak zentroagoan. Zentro ugari bagara, sare handi bat bagara. Zuregatik eta zuretzat gara. Gure zentro bakarra beti zu izango zarelako.